Opago luze, lodi eta mardoa, nora dira zure harrotasunak? Zergatik sinetzi ez zegoala zu baino indartsuagorik? Zure horri edo osto argi egiten zutenak zimeltzen hasi dira. Laster, ihartuak ikusiko ditugu. Etorriko ere dira gizonak bere aizkorekin jodozulako lurra eta lotza kenduta txikituko zaituzte. Etxeetara eraman eta zutan erretzeko. Ona zertara etorri den zure harrotasuna. Ni makurtzen nitzaio haizeari eta nago orain zutik kalte gabe. Ipuin ezin hobea adierazteko gizon harro, astin eta buru iritzikoei nola geroanean izango diren beratuak. Burua makurtzen dutenak edo umiltzen direnak geldituko dira zutik. Kaltegabe, haizerik gogorrenak garaitu ezin dituela. Zenbat mutil eta gizon harrok indarrak erakutsi nahigaiak iritzirik sendoagoak direla borroka eta makilaka garaituak izango dira. Jo dute behea, lurpera gorputza eramateraino. O harrotasuna, zenbat galdu dituzun, horregatik egia garbia da, beheratzean dena bihotz harrotuz, beheratutua. Esopok baino hobeto jakin behar dute egia hau Jesukristoren eskolan hasi direnak. Bada, ez inoiz burua goratu gehiegi, eroria izan ez zaitezen beheregi.